Denei ni orain ziarte naiz, eta orain B klasekoan ere lehenengo singelan inguru, solastuko naiz Gazteako jakitunetan. Ez dut inoiz ukatuko zer den onaino ekarri nauena. Hau niretzat da esaldi bat, keinu bat egiten dina nire oinarriei edo jatorriai, etxeai, familiai eta hori dena ingurutzen duenai. Eta, pixkat beti eramaten dut nirekin, horren garrantziai edo egin nahi nion keinu bat. Ostatu zahar baten xokoetan denetatik ikusten hasia. Hau da, nire aitatxi amatxiek bazutelako ostatu bat ongi etorri izena zuena nik txikian nintzenean eta han eman nituen nire lehenengo urratsak eta han hasi nintzen nire biziko lehenengo urteetan eta denetatik ikusten hasia zeren herriko ostatu batean beti ere badago mugimendu handia eta ez naiz sobera oroitzen, baina badakit denetatik izaten zela hor baitere eta horrek eduki izanen du ondorio txiki bat edo handi bat niregan. Ondokoak mirez eta ni ez kondena amaigabea. Hau da, nire ustez beti gainean eramanen dudan kondena bat eta da beti ondokoak ikuste ditu dela kriston begi honekin eta iruditzen zait marabilloso egiten duten edo diren guzia eta gero nirekiko beti badute fusta bat edo latigo bat nirekin gainean eta nez super krudela. Osak, pixka bat nire buruai eskatuz edo hauzteko horietetik. B klasekoa izatearen konplejurik bat erez, erdara traketxetan mintzatzearena erez. Hau da, pixka bat errebindikatzeko hori ez, klase baxuko arrotasun hori edo, eta erdara traketxetan mintzatzearen erez, zeren nik uste dut haunitzetan euskaldunei gainera egin zaigula irri pila bat bertze hizkuntzetan eta batez ere espainolez gaizki aritzegatik eta beti da olako klitxe edo broma bat egiteko arrazoia. Eta ez da inbertze pasatzen, adibidez, erdaraz aritzen den bat inglesaz ari denean, orduan pixka bat kritika egiteko horrei edo. Eta kontu zibili gainontzeko minorrekin, mina baino lehenago bertzena delako. Hau da esaldi bat, irakurri nuen esaldi bat Jon Barberenaren poema liburuan izena du izoztu zitzaigun negura, eta bertan badago alako poema labur bat edo, eta erraten du bertzen mina baino gehiago bertzena dela, eta hortik atera nuen pixka bat esaldi hori erranez kontuz ibiltzeko, zen egia da unitzetan, aurre iritzi pila bat baditugula bertzen prozesuen inguruan edo bertzen minoian inguruan, eta ematen ditugu aholkoak baita ere arras errex batzutan, eta orduan nire ustez kontu eman behar dela, zeren bakotxa badu bere bidaia eta esperientzia baita ere. Eta bertzei gabe, animatu bilatzera eta hitzera nire lehenengo singela, B klasekoa, Olatz Salvadorrekin batera, eta jazei duritzen zaizuen. Gaztea.